Hau aspalditik datorren kontua da. Beti egon dira Gipuzkoan bi suhiltzaile zerbitzu daude, desberdinduak. Bata da Gipuzkoako Foru Aldundiaren 8 parkek osatzen dute zerbitzu bat, eta beste zerbitzua betidanik izan da Donostiako udaleko zerbitzua. Gure zerbitzua, Gipuzkoako Foru Aldundiko zerbitzua evoluzionatzen joan da urtetan zehar, eta iritsi gera momentu batean, 2017 ingurutikan, lehen ere hola bazan ere, GIMO sistema horrekin, koordinazio sistema honen baitan, hasi ginen benetan sarean lan egiten gure artean. Lehen ere horrela zen, baina ez zegoen sailkatu, ez zegoen estipulatua noiz atera behartzen parke bat beste bati laguntzera, eta guzti ere, gareko ofizialek egin zuten lan bat, begiratu zituzten erantzun denborak zenbatekoak ziren parketik parkera, zenbat suhiltzaile beharko lirateken, horren arabera egintzen sailkapen moduko bat, eta garai hortatik aurrera hasi gera gure artean automatikoan ateratzen parketan. Hau da, sailkatzen dira interbentzioak larritasunaren arabera, eta horren arabera bigarren mailakoa deituko genuken interbentzioa barin badago, mailaketak dira 0 mailatik 4. mailaraino izango lirateke, 0 eta lehenengo mailan parke bakarra ateratzen da, aldiz, bigarren mailatik gorakoa, bi barin bada, gertuen dauden bi parkeak automatikoan ateratzen dira. Eta guk modu hortara lan egiten dugu. Gertatzen dena da, Gipuzkoaren osotasun hori betetzeko Donostialdeako zona falta zela, betidanik izan da horrela, orduan Aldundiak badu akordio bat Donostiako udalarekin, zeinak Donostiako udalak Donostia hartatzeaz gain, Donostialdea ere hartatzen du. Gure parkeak, Gipuzkoako Foru Aldundiko parkeak urruti daudelako. Orduan Donostik hartatzen ditu Usurbil, Lasarte, Urnieta, Pasaia eta nik uste horiek direla. Orduan, zer gertatzen da? Gure sisteman bigarren mailako interbentzio bat daukagunean, zona hontara, Bidasoako zona datorren parkerik gertuena zarautzen daukagula. Abiatzen dira zarautzetik. Orduan, urruti daude. Interbentzio batean benetako garrantzia duten bi faktoreak dira zenbat denboran iristen geran interbentzio batera eta zenbat suhiltzaile iristen geran. Orduan, denborari so egiten badigu zarautz urrutiegi dago zonalde honetatik. Eta guk logikoa ikusten duguna da Donostiko suhiltzaile zerbitzuak ere gurekin lan egin beharko lukela sare honetan. Hau da, bigarren mailako interbentzio bat dago, Donostik atera beharko lukela guri laguntzea. Hau da, azkenen leloa da gertuen dauden suhiltzaileak, bizitzak arriskuan daudenean, gertuen dauden suhiltzaileak joan daitezela interbentzio horretara. Pertsonal aldetik ez daukagu keja handirik. Falta da handikan evoluzio hori bat, baina pertsonal aldetik ez daukagu arazorik izan. Guk ontzat ematen dugu 8ko parke bat izan da hau, beti ere aldamenean izango bagenu beste parke bat automatikoan. Evidentea da, edozen parketan 6 pertsona baki beharrean, 6 izango bagenitu, egongo goinateke erabat kurritua, baina horrek ez da oso logikoa. Horrek eskatuko luke kamioiak bikoiztea ere, agian jende gehiegi izango litzateke, benetan dauden interbentzioetarako, nik uste Garragon Gipuzkoan dauden suhiltzaile erratioa txukuna dela, agian hobetu daiteke ez zer, baina ez dago, alde hortatik ez dago keja handirik. Gehiago eskatzen dugu saretu dadin Gipuzkoari. Gure artean apoiauk egin ezkero, nik uste zenbaki txukunetan gabiltzala. Irungo kasuistika pairatzen dute, batez ere Zarauzko parketxekoak, askotan etortzen dira, abiatzen dira, etorri ez, abiatu behintzat, guk hori eskatzen dugu, askotan abiatzen dira honotz, iaz 84 aldiz aktibatu zen bigarren mailako interbentzio bat, Bidasoako parkeko eremuan, guztietan etorri zen Zarauz, baina askotan iritsi ere zen egiten. Bidean konturatzen gara ez dela beharrezkoa eta bueltatzen dira, ez dira. Baina beraiek eta Tolosa ere, Tolosako parketxe ere etortzen da gure gana, bi parke horiek. Gainantzeko parkeak badakite zein den arazoa, babesa erabatekoa dago beraien aldetikan ere, baina pixkat urruti harrapatzen dira beraiei historia guzti honek. Zarautz eta Tolosa automatikoan ateratzen dira, hori sailkatua dagoenez, gure koordinazio zentraletik erabakitzen bada bigarren mailako interbentzio badala, etxe batetik ateratzen bada, hori zuzenean ez da tontakeria bat, hori gauza larria izan daiteke. Beraz, gure koordinazio zentroak zuzenean emango dio bigarren mailako interbentzio bat dela, eta zuzenean aterako da Zarautz honean guk ezer eskatu gabe. Bai eskatu behar dugu Donosti etortzeko. Hau da, Donosti ez da ukatzen gure gana laguntza eskaintzea, baina baldintza nagusia da guk lekura iritsi behar dugula, eta lekuan erabaki ezkero mobilizatu diren medioak baliabideak ez direla nahikoak, eskatu genezake, baina horre egiten duguna da denbora asko galtzen dugu. Iristean, eskatzean eta beraien mobilizatzean.
Kontua da, Donostiko udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Donostialdeako herri horiek hartatzeko bi aukera zuzkan. Edo parke berri bat egin Donostialdea inguruan, eta Usurbil, Lasarte, Pasaia, esan ditugun herri horiek hartatu, edo berak momentuan hartu zuen erabaki izan zen Donostiko udalarekin hitzarmen bat sinatzea, zeinetan Donostiko udalak hartatuko dituen herrialde horiek. Hori hitzarmen batean jasoa dago. Kontua da 2000 eta ordu arte, iaz arte egin izan ditu interbentzio guztiak, Donostik egin izan ditu Donostialdeko interbentzio guzti horiek. Kontua da 2025ean berritu da sinadura hori, hitzarmen hori, eta Donostiko udalaren interpretazio baten ondorioz erabaki dute irteera teknikoak ez egitea. Irteera teknikoak dira hasiera batean bizitza arriskuan ez dauden interbentzioak. Orduan, horietara erabaki dute ez direla joango. Eta Aldundiak onartu du horrela, eta horrela sinadura hortan baitan horrela geratu da. Horrez ez suposatzen digu, Irungo parkea, Tolosako parkea eta Zarozko parkeak joan behar dugula orain Donostialdeara interbentzioak egitea, irteera teknikoak egitea. Listorra kabeak entzea, zuhaiz bat erori da errepide batean, ura sartu da garaje batean, olako interbentzioetara gu joan behar dugu. Guk ezako inongo arazorik lanean juteko. Gure lana nahiko bokazionala da eta gustora ateratzen gea. Gure ardura da, moitzen bagea Donostialdeara geratzen dela zonalde guzti hau hutsa, jakinda Donosti ez dela automatikoan aterako. Eta hori arazo larri bada, guk hor ikusten dugu arazoa. Guk zama sentitzen dugu, eta nahi duguna zama hori zabaldu. Esan nahi, inoiz zozer gertatzen bada, jendeak jakin dezan mundu guztiek genekila, ez dela gure arazo bakarri. Izan ere, honen soluzioa politikoa da, erabaki politiko bat da. Orduan, beraiei adierazi dugu, espazekiten lehen ere, orain jakin zezaten zeintzan benetako era zein dan, eta guretzako logikoa zer izango litzateken.